Bi urte luzez buru belarri ikasten hasita buka, belarritatik kea daiola eta burmuinak sututa. Eta zunoski zuzendariai hitz goxozta lausenguka, hainituntuna nola egon naiz horren anestesiatuta. Nunbait ikasten pasatu dezu, eta gerora atzera, azkartasuna ez da izaten, ta edonoren aukera. Ni bat parrandan atera nitzan gintonik batzuk hartzera, zeren listoak garen gehienak alperrak izaten gera. Beraz listoa eta alperra ze argi eta ze zentzun, ta neri berriz bi urte luzez ikasgai guziak berun. Horaritu naiz medizinako gaiak ikasten txapeldun, eta zuk berriz entxufei buruz jakinda nahikoa zendu. Entxuferikan ez dut maialen, premirik ez daukaguta, erraz ikasten dugu batzuek oso gutxi saiatuta, egainak ere irabazten zuen oso gutxi prestatuta, batzuk izarraz jaiotzen gera, bestiak estrellatuta. Berazuk dezu jainkoren batek aukeratuaren pinta, eta nik ajo aparteko bat diferentzia polita. Egainak eta guk ere gendun Barakaldoa hartan zita, nunbait bekene beti ez dute irabazten merezita. Baina alare ez da izaten dana exituan jiran, zeure bidea segi ezazu egindakuan segidan. Arrazoi dezu gure jainkoak presentzia badunigan, kandela nori jarri behartzaion amak erakutsi zidan. Nagusiekin entxufea eta boterea iez enbazu, la
izaten da pausuz pausu. Erantzun denak bazen ekizkin ta orain jefe zerazu. Baina pazienten galderentzako erantzunik ez daukazu. Nik erantzunak onak ta sobran ditut bizitzak guzian. Batzuk inbiri zibiltzen dira aizu ezin ikusian. Eta zuretzat txapela ere maialen dago krisian. Lau urte barru zeinik ez dezu txapelketa nagusia.